Testu inguru horrek aurra harrapatu egiten du, eta momentu horretan aurraren barne motivazioak eta kanpo motivazioak bat egiten dute. Harridura horrek zer eragiten du? Alde batetikan, arreta mantentzeko gaitasuna landu egiten du aurrak, behatzeko gaitasuna eta sentsibilitatea eskuratzeko gaitasun hori ere elikatzen joaten da. Hasiera batean, materialak aztertu egiten du, probatu egiten du, material hori ezagutu egiten du, eta konplexutasun horretan aurra hasten da material horrei zentzu desberdin bat ematen, hau da, funtzio simbolikoa hasten da. Funtzionalitate bat ematen dio materialari, egoerari berari, eta hasten da, sailkapenak egiten, materialak aukeratzen, konposizio bat eratzen, konposizio horretan materialak kokatzen, eta agian batzuetan obra bat sortu dezake. Ez da beharrezkoa amaierara iristea. Guri interesatzen zaigu sortze prozesu horretan edo esperimentazio sortzaile prozesu horretan aurrak eskuratzen dituen erramintak eta konpetentziak. Eszenatoki artistiko horren aurrean kokatzen denean aurrak izugarrizko sentimentu eta sentsazio pila bat moitzen dira bere barnean. Ze gertatzen da, konponbidea bilatzen hasten denean, arazoak ebasteko gaitasuna lantzen hasten da. Eta ekintzailetasuna ere hain garrantzitsua dena etorkizuneko pertsona izateko eta etorkizuneko ikasketeetako ere lantzen hasten da. Ze beti esaten dugu nahi ditugula aur ekintzaileak, sortzaileak, arazoak ebasteko gaitasunak dituztenak, taldean lan egiteko gaitasuna dutenak. Orduan, esperimentazioak eta prozesu sortzaile horrek aurrari erraminta guzti horiek lantzeko aukera ematen dio. Eta gainera, erraminta horiek ez dira eskuratzen aurrak 6 edo 7 urte dituenean. Erraminta horiek poliki-poliki garatzen hasten dira txiki-txikitatikan.